Orain gala amaitu dela, gure azken balorazioa uste dut, gala oso polita izan dela, azkenean zergatia oso garrantzitsua zen, autismo aiararentzat zen, eta, Kuskua beti egin ditu horrelako ekimenak, solidarioak, eta aurten izan da autismo aiararentzat. Eta hau jarraitu behar da errepikatzen, nire ustez da oso ona guztiontzako eta jendea jakiteko zer den gauza bakoitza. Azkenean gala honen helburua zen autismoa gaixotasun bat ez dela aldarrikatzea, eta 1.600 euro lortu dira autismo aiararentzat, eta uste dut besteekin hitz egindakoa eta holan azkenan guztiok eramaten dugu sentsazio oso ona. Gaur egon da dantza eta ere abestiak eta pixka bat denetari, adibidez egon da flamenko, baina ere egon da baile modernoa eta guzti horiek. Bai, ballet, gimnasia ritmika. Eta hori, Amurrioko beste elkarte batzuk parte hartu dute eta oso pozik gaude. Guk Kuskua elkartearen partetik hitz egiten dugu eta beti egin ditugu gala solidario hauek eta espero dugu lan jarraitzea, azkenean beste elkarteei ahotsa emateko.